neu mundialdeko gaztienaz, eta gaur etor gara hainbat gazte ona Bizkaiko puntera oinez. Berez, hau Bizkaiko puntie daukokatute lau bost eskualden artien, Durangaldea, Busturialdea, Urie Butroi eta Txorierrin artien dau. Zornotzatik be hainbat gazte etorri gara gaur Bizkargire, eta goizetik Zornontzatik urten gara, eta bidean bazkaldu eta arratsalderako bertarekon gara beste herri batzuetako gazteakaz batuteko. Dakizuen moduen Bizkargi beti simbolo bat izen da emeko eskualdien artien. 37 zen emetik tropa frankistek sartu zirelako eta hastietan zier erresisti duten egon zirelako berton hainbat egun. Eta honen ostien ja Burdinezko gerrikotik Bilbora sartu ziren azkenik. Ez da aztu bier, hementxe ona etorri garela memoria historikoa danon artien oroitzeko eta beti jakitzeko nondik atozen, gu gaztio garelako etorkizune eta oraina batez be eraiki bidogunak eta pentsa bidogunak beti aztu barik zer pasazan oindala hainbet urte. Bakotxa herri ezberdinatitik etorri gara goizien geratute eta bakotxak egune euren eskualdeko jentegaz paseu izen deu eta gero arratsaldeko lauretan edo ja egonda hasierako harrera edo eta ordutik hasite apurbe denpora apurbet itxite gero ginkana indogu herrien artean ondoren bertso guda egonda eta gero horren ostean danon arteko afari egin dugu eta afari eta gero herri ezberdinetatik egon diren kontzertuek ikusiko dugu. Eta azkenean memoria historikoa lantzeaz gain egun hau oso garrantzitsua da eskualden arteko harremanak sustatzeko eta gaztion arteko harremanak eraikitzeko. Gaztion arteko harreman barik ez dugulako eukiko benetako indarrik eta oso interesanti eta garrantzitsue dalako bakotxak besteak ezagututea eta holan proiektu komun bateri aurre egitea.